Michelenak esan zuen euskararen misterioa ez zala bere jatorria. Dokumentoetara juten baldin badugu, aintzin-aintzinekoa da. Esan dezakegu gure hizkuntza, gure lurralde honetan sortutako hizkuntza dela. Ez da beste batetik eratorria, eta hori ez da nolabaiteko misterioa. Misterioa benetan da, gaur egun euskeraz ari baldin bagea, zer gertatu izan du da, zer dela eta izan duen hizkuntzak indarra hori gaur egun bizirik izateko, ezta? Eta batzu pentsatzen dute hizkuntza berak dirala hizkuntza indartsuak edo hizkuntza ahulak. Ez da egia. Zeren eta normalizatu, gainditu, gailendu egiten dira, ez hizkuntza indartsuak, baizik eta indartsuenen hizkuntza. Horri kaso egiten baldin badugu, edo gu herri bezala indartu egiten gera, indartsu bihurtzen gera, edo euskerak berez ez du salbaziorik izango. Estatu batekin, estatu gabe, baino herri indartsu baten bidez, hori ziur. Gure nahia baldin bada estatu bat, gizarte estatu bat, batua, independentea eta aberatsa izatea, eta justua izatea sozialki, berez justizia sozial hori etorriko da nolabaiteko garatuak baldin bagera gure herriaren barruan. Ez da posible guk gaur dagun testu inguruan, indar korrelazio honetan, estatu justu baten pean ez gaude, begiratu behar zaio, beraz, gizarte mailan dauden desajusteak, dauden ezegonkortasunak, horiek bakarrik posible izango dira gu geu konpontzea, gure subiranotasun ikuspegitik eta gure soberano izatetik.